Sinetsi dugu ekintzaren bat, ez bada ongi eginan, merezi dula kondenaren bat, zein kartzelaren propinan. Baina kontziente bagina zein den, zigor baten eragina. Urtarrilaren 12an bete ditzagun Bilbo eta Baionako kaleak. Konponbidearen eta elkarbizitzaren alde, orain presoak. Eskerrik asko. Probatu nahian, eragiten duen mina. Zeinen moralak agintezaken, zer den zuzen, zer den oker, ta zerbait oker egiten duna, zergatik bihurtu aker, zergatik hartzen dugu persono, mendekuarekin plazer, gaizkile gisa definitua, egingo zuna zeozer, sartuko dugu kartzelan baina, kartzelan sartu eta zer. Jabe algara zer gauza diren, kartzelaren ondorenak, zein luze diren preso denaren, sendiaren zat orenak. Zer zentzu dauka zigor sistemak, zer auzitegi gorenak, zergatik dira zabaltzen zailak, ateak kartzelarenak, bada itxita dauzkagulako, gure begiratuena. Orain presoak, ahora los presos. Orain iezlariak, los exiliados. Orain presoak, orain etorkizuna. Eskerrik asko.